lan horretan agertzen dena da, nahi oso, inkesta indu eremia aldetik, kabale aldetik, somat kabale, somat eremu, bai eta ere instalazioaren gaia ere landu dugu, instalazioa zeko guru, nun eta gero diru laguntzen emaitza ere agertu dugu. Lau sail horiek bai, beraz, pundu ilunak biztana, dakigun bezala, numeit etxalde hainitz galtzen dela. Lur hainitz ere, eta hori numait kostaldian ikusten dugu lur hainitz laborantxako lurrak desagertzen ari direla. Mendi eskualdiak etxalde kipiak desagertzen ari direla ere, hainbatian, zenta ikusten dugu ere numait efikazitate aldetik mendiko laborantxak, mendiko etxaldek numait horik direla efikazitate aldetik hobenak. Diru laguntzak kale arabera emanak dira, eremu arabera, ordean bizikidenak diru laguntza badu, eta numait desoreka handia bada hainitz etxaldean artean. Beraz, guk nahi ginuke, murdia ez dakit nola izanen den, baina numait erakutsiz podere publikoek, numait behar dela sistema hori kamiatu, eta numait behar dela ere lotura egin diru laguntza eta enplegearen artean.